Egun ondan hori, eskerrik asko gurekin egotearren, gaurko Donostia Iria txapelketaren aurkezpen hontara. Bienvenidos a todos y a todas por venir a esta presentación del torneo Donostia Iria. Desde el año 92 venimos celebrando este torneo, con la excepción de 2 años, el 20 y el 21, esos años famosos que nos impidieron jugar, pero desde entonces no hemos faltado a esta cita y año a año estamos aquí con la colaboración de nuestros patrocinadores, del Ayuntamiento de Donostia, de CaixaBank y del Diario Vasco. Me acompañan sus representantes, Iñaki Gabarain, concejal de Deportes y Vida Saludable del Ayuntamiento de Donostia San Sebastián. A su izquierda, Eli Goenaga, directora del área de negocio de CaixaBank en Guipúzcoa. Y al final, Josu Larrarte, responsable de Relaciones Institucionales y Patrocinios del Diario Vasco. Ni qué decir tiene que este torneo para nosotros es uno de los más importantes del calendario de verano. No hay más que ver el plantel de pelotaris que se han concentrado hoy aquí para ver la importancia que damos a este torneo. Este torneo queremos que sea uno de los torneos más importantes y queremos que vuelva a un nuevo horario y a unas nuevas fechas. Hemos pensado este año que teníamos que hacer una apuesta, queríamos incluirlo dentro del calendario de fiestas de Donostia, que coincida con sus fiestas, y por eso este año hemos adelantado la celebración de este campeonato. Bien, sin más dilación y antes de presentar el campeonato, voy a ir dando palabra a todos nuestros patrocinadores que amablemente nos acompañan durante este verano. Iñaki Gabarain, te cedo la palabra. Bueno, egunon, pixkat impresionatuta nago zuek guztiak hemen ikusita, hainbeste talentu elkarrekin eta ze irudi ona aurkezteko sekulako txapelketa bat, ez? Donostiako txapelketa hau, Donostiako torneoa, aspalditik da nik uste udan pilotan erreferente eta aurtengo plantela ikusita hala izaten jarraituko du. Beraz, mila esker antolatzaileei, mila esker babeslei eta mila esker batez ere zuei, espektakulo handiak harriko duzuelako hainbeste maite dugun Atano 3. frontoi horretara, ez da? Decía que un año más el torneo Donostia Iria pues reúne a lo mejor de la pelota profesional en San Sebastián. Venimos haciendo en esta legislatura, yo creo que una apuesta que nos está saliendo bien de devolverle a Donosti el brillo que merece en la pelota profesional, y lo estamos haciendo de la mano de Pelota Pro Liga, de la mano de ASPE, Baico, de la mano de patrocinadores y con la respuesta de la afición, y eso nos hace muy felices. Pero, como decía Joserra, el torneo Donostia Iria pues hace tiempo que brilla ya con luz propia en el calendario de verano, gracias a que reúne pues el talento que hoy vemos aquí reunido, ¿no? en esta presentación. Y yo creo que también es una buena idea que pase a las fechas de Semana Grande de la Aste Nagusia Donostiarra, gran fiesta de verano en la ciudad. Y yo creo que, siendo como es el deporte una de las señas de identidad principales de nuestra ciudad, es bonito que en ese programa de Semana Grande haya una gran cita deportiva de vuestra mano, 3 días en el Atano para ver la mejor pelota, y estoy seguro de que la gente va a responder, de que vamos a ver un gran espectáculo y de que juntos vamos a seguir haciendo ese camino que todos queremos y que todos deseamos, de que Donosti sea esa gran plaza del calendario pelotari y del calendario pelotazale de aquí en adelante, ¿no? Beraz, mila esker, zorte on, parte hartuko duzuen guztioi, seguro ikuskizun ederra eta partida bikainak ikusiko ditugula, eta, bueno, gozatu dezagun pilotaz Donostian, hemen daukazue zuen etxea, eta abuztuan ikusiko dugu elkar. Mila esker. Eskerrik asko Iñaki, esan bezala Donostiako udalak apostu garrantzitsu bat egiten ari da pelotaren alde, eta nik uste dut aurten ere denboraldi hontan oso partidu onak eta festival onak ikusiko ditugula Atano frontoian.
Hurrengo hitza izango da Eli Goenaga, directora de área de negocio de CaixaBank en Gipuzkoa. Uda osoan zuen eskutik gabiltza eta torneo hontan ere zuekin ibiliko gara. CaixaBank gure babesle importantetariko bat da eta zurea da hitza, Eli. Egun on danoi. Hiri baten nortasunan parte bihurtzen dian hitzorduak badoz, eta Donosti hiria hoietako bat da. Uda bakoitzean ikusten deu zela atanon pilotari onenen eta pilotazaleen topagune bihurtzen dan. Ta urtez urte, ageri izan usten deu, pelotak gure gizartean daukan indarra eta bizitasuna bere hortan mantentzen diala. Hasteko, nire eskerrik beroenak adierazi nahi dizkiot Donostiako udalari, pilotarekiko erakutsi duan konpromisua itxik. Etengabeko babes horri esker, kirol honek gure tradizioen eta kulturaren barruan merezi doan toki nabarmena izaten jarraitzen deu. Era berean, eskerrak Diario Baskori ere, beste behin, ekimen honekin bat egin doalako eta bere laguntziai esker proiektuak hasten eta sendotzen jarraitzen doalako. CaixaBankentzat, txapelketa honek esanahi berezia daka. 15 urte daramatzau Donostia hiria txapelketaren bidelagun izaten pilota enpresekin batera. Baina gure loturia kirol honekin askoz lehenatik dator. 1984an hasi ginen pilotaren aldeko apustua eitzen. Kirol bat babestiaz gain, gure lurralde honen historiaren, kulturaren eta nortasunaren ezinbesteko adierazpenetako bat sustatzen ari ginela sinistuta. 32 urte eta gero, hasierako ilusio eta konpromiso berberarekin jarraitzen deu. Pilotaren alde, haren balixuen alde eta txapelketa honen alde. Urtez urte, salien topagune eta pilotaren egutegiko hitzordu nagusietako bat bihurtu dalako. Ta gainera, saliontzat aparteko aukeria da atan 3. gaur egungo pilotaik onenak ikusi eta euren talentuaz eta ikuskizunaz gozatu ahal izatea. Ez dut gehixo luzatu nahi, sorte handia opa dizueta nahi, eta espero dut danon artean Donostia hiriaren beste edizio bikain batez gozatzeko aukera izatea. Eskerrik asko beraz, eta gozatu daigun alkarrekin, txapelkeltiaz eta pilotiaz. Eskerrik asko, Eli. Txapelketaren goraberak azaldu baino leno, Josu Larrarte emango diogu hitza. Josu Larrarte Diario Baskoko ordezkaria da. Diario Basko ere, txapelketa hontan, urtean zehar bezala izango da gure aldean. Zurea da hitza. Eskerrik asko. Oso labur nire aldetik ez. Iñakik esan duen bezala, ohore bat da Diario Baskok txapelketa hau babestia eta txapelketan oi hartzuna ematea. Bakizue gure marka pelotakin oso lotuta daola, zuetako asko gehienak gure txapelketatik pasazeate, fase finaletan edo txapelak irabazita, eta gure gutzako lotura oso garrantzitsua da. Zuentzako igual izan leike normala, beste aurkezpen bat, baina Donosti neotia olako pelotarik 2 mailatakok eta 2 enpresetako pelotari onenak eta oaindakazoen kirol maila bakiuk, pelotak urte asko da mazkila urte honak bizitzen, baina oain azken aldiko maila honekin gozamen bada, ez da hauek ikustia. Iñakiri eskerrak, askotan esatez, baina Iñakita bere lantaldia pelota egiten nahi dan ekarpena izugarria da, eta ez pelota bakarrik Donostiko eta Donosti inguruko kirol guztiei baitare, bere marka berriakin, eta ni bakitzen malan iteun eta benetan eskertzekoa da. CaixaBankire bai, noski, txapelketa bakarrik, udara osoan zehar ikuste jugun torneo txapelketa importantenetan zaudete, eta zuen babesagabe zaila litzake. Eta beste gabe, Diario Baskok txapelketa honi buruz urte guztin zehar bezala oi hartzun honena eta babes honena ematen saiatukoa, eta aste aldaketa horrekin baita ere, nik uste oso asmatutako erabakia dela, eta ondo jun deila eta 300 urtero bezala oso garrantzitsuk eta intensok biziko jugu pelotari honenakin, hasi que eskerrik asko da noi etortzeatik, eta zuire bai, mila esker eta enpresa Proligai nola ez, hau antolatzeatik. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, Josu, eskerrik asko. Bueno, orduan pelota proligaren egutegiaren barruan Donostia torneo hiriaren nondik norakoak emango ditugu aurrerantzean. Dakizuen bezala, enpresa bakoitzak serie Bko bikote 2 eta seriako bikote 2 aukeratu ditu. Bietan jokatuko da, egun bakoitzean serie Bkoa eta serie Akoa. Aukeratutako pelotariak Asperen aldetik, seriean Altuna 3. Rezusta, azken 2 ekitaldietako txapeldunak izango dira, eta Eskurdia Zabaleta. Baikoren bikoteak izango dira Laso Iztueta eta Peña Mari Eskurrena. Serie Bean, Aspek aukeratutakoak, Salaberri Bikuña eta Murua Gabirondo, eta baikotik Senar Landa eta Amiano Ugartemendia. Finalerdiak izango dira abuztuaren 11an, B seriean Senar Landa Amiano Ugartemendiaren kontra eta Laso Iztueta Peña Mari Eskurrenaren kontra. 3. partidu bat ere jokatuko da, Zubizarreta 4. Aranguren, Apesetxea Erostarbe bikotearen kontra. Partidu hau, arratsaldeko 7 eta 4 izango da, eta ETBk zuzenean emango du. Abuztuaren 12an, beste final erdikoa jokatuko da, ordu berean, 7 eta 4 eta partiduak honakoak izango dira. B serian, Salaberria Bikuña, Murua Gabirondoren kontra, eta A serian, Altuna Rezusta, Eskurdia Zabaletaren kontra. 3. partiduare izango dugu, asteazken honetan, Agirre Lizeaga, Egiguren Aldaberen kontra. Eta bukatzeko finala jokatuko da, abuztuaren 14an, hau, gabez izango da, gaueko 9:00, ETBk eta Movistarrek emango dituzte, ETBk zuzenean eta Movistarrek diferituan igandean. Eta hauxe da prestatu dugun torneoa, uste dut torneo interesanti izango dela, eta ikusmina sortuko duela. Espero dugu ikuslegoak ondo erantzutea eta espektakulu bikaina zuzentzea. Besterik ez, galderetarako momentua da, inork zerbait argitu edo sakondu nahi badu, hauxe da momentua. Pelotariek ondarrean izango dira prentza komunikabideen eta eskuetan galderak eta argazkiak edo behar duzuena egiteko. Ez dago galderarik orduan? Bueno, hori esan nahi du, dana argi dauela. Besterik ez, mila esker berriro ere, eta txapeldun hona izan.